¿Quiere que te diga que esto me tiene más contento que para qué? ¿Sí, no? Mira, más contento me tiene. Ea, hankak gurutzatuta. Mundu guztia hankak gurutzatuta. Hugo, paletaren kontra. Bueno, orain, begiak itxiko ditugu. Itxi begiak, eta kontatuko ditugu arkakusoak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 eta 10 arkakuso. Orain, labezomorro. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10. Eta orain zer kontatuko dugu? Zurgina! Zorgina? Zer? Ehun zangoak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10. Eta orain mundu guztia... Orain egingo dugu yoga egingo dugu, yoga. Eskuak horrela jarrita, horrela, eta egingo dugu, 1, 2, 3, jam, berriro, jam. Eta orain, hartuko dugu intzentzua, hartu txizkeroa, piztu, eta bota txizkeroa. Eta usaindu. Zen aska. Bota intzentzua a la porra. Eta orain, katua, non dago katua? Arrapatu katua, kendu kriskitinak, eta bota katua. A la porra. Eta klin. Bota kriskitinak. Eta orain, zegingo dugu. Orain hartu airea sudurretik eta bota ahotik. Berriro, hartu airea sudurretik eta bota ahotik. Oso ongi. Eta orain despeinatu nauzu mekatxiko horreta. Hombre, Asier, hain fuerte ez, suabeago. Orain nik esango dut. Asier eta Valentin, zutik. Eta jarri hemen, orain Ander eta Hugo, zutik. Orain Mikaela eta Asier Castillo, zutik. Orain Fermin eta Abdela, zutik. Orain Anas eta Alberto, zutik. Eta orain, Aintzane eta Oskar, zutik. Presaudete? Kompainia! Jauna, bai, jauna. Esker, eskuin. Geldi! Atxeraka. Geldi! Mundu guztia, eskuinera. Oso ongi. Eskuinera, Oskar. Eta orain mundu guztia, eskerrera. Orain mundu guztia erdian. Eta orain egingo dugu erdian esan dut, Asier. Tunela. Igo besoak. Venga. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Euskaldunak irabazi aurrera. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Euskaldunak irabazi aurrera. Ura nahi duzue? Ba, esan.